Donostiako udalak paisaje transversalekin batera, bidebi eta parkearen eraberritzea modu parte hartzailean diseinatzeko prozesua bultzatu du. Partaidetza prozesu honetan egon diren lau mugarri nagusiak izan dira alde batetikan aurkezpen publiko bat egin zen prozesua azaltzeko. Gero, kolektibo zehatz batzuekin saioak egin ziren. Hirugarrenik, mapatze kolektibo bat egiteko saio bat egin zen parkean bertan, eta laugarrenik proposamenak lantzeko eta biltzeko tailer bat egin zen. Herritarren parte hartzea eta genero ikuspegi intersekzionala erabiltzen dira diseinu inklusiboa bermatzeko. Auzotarren eta hainbat kolektiboren beharretara egokitzen dena. Bidebi eta parkea garrantzitsua da auzoan, beste plazarik ez daukagulako. Auzo hau txiki xamarra da, naiz 9.000 biztanle izan, baina plazarik ez daukagu, eta orduan bidebi eta parkeak funtzio hori egiten du. Bide horretan, Donostia osatzen duten auzoak hartzen ditugu bizigune naturaltzat eta bereziki bertan egiten dugu bitartekaritza lan hori. Hiri analisi integralaren datu kuantitatiboak eta herritarren parte hartzearen ikuspegi kualitatiboa gurutzatzen dira, arazoak eta beharrak zehazteko, eta horiek hobekuntza jarduketa diseinuaren bidez konpontzen dira. Prozesuan zehar, genero intersekzional ikuspegia barneratu dugu, eta saio desberdinak egin ditugu kolektibo desberdinekin, nagusiak, emakumeak, umeak, pertsona gazteak, pertsona migranteak eta aniztasun funtzionala duten pertsonak, eta baita ere hainbat auzoko kolektibo desberdinak. Hobekuntza jarduketak modu kolektiboan diseinatu, baloratu eta lehenetsi ondoren, bidebi eta parkea eraberritzeko proposamen bateratua lortzen da. Egia esan oso aberasgarria da parte hartze prozesua udalak gure eman izana. Ez da oso ohikoa, eskertu egiten da, eta oso ondo bideratua egon dela iruditzen zait. Bidebi eta parkea eraberritzea. Parkea eraldatzen dugu. Auzoa hobetzen dugu.